Kaixo, arratsaldeon. Batzuk bazkalduta, beste batzuk bazkaldu gabe, eta jadani beste batzuk siestan egongo zarete. Dena den gu hemen gatoz egunero bezala, ordu erdi atsegin batzuekin igarotzeko asmoz. Kubako misilen krisia, hori zen gure gaurko efemeride nagusia. Baina goazen gure gaurko harira. Euskal Herrian, telebista hau, men ikusten duzuen telebista hau, onzuek ikusten duzuen telebista hortik aparte, badaude beste telebista batzuk ere, txikiagoak eta humilagoak noski. Hasiera batetan Ondarrun edo Plentzian sortu ziren olako lehendabiziko esperientziak hori dela eta gaur egun badirudi komunikabide mota hori, telebista lokalaren komunikabide mota hori, geragote indarra handiagoz martxa hartzen ari dela. Telebista lokal edo txiki bat oraintxe sortu berria daukagu Bizkaiko herri batetan, hain zuzen ere Galdakaon. Telebista hortako parteide bat gaur arratsaldean gurekin daukagu hitz eta pitz programan. Arratsaldeon Josi Sierra. Kaixo. Zer modu sentitzen da telebista bat aurrera atera nahian dabilen zu bezalako pertsona bat, telebista batetan? Gogotsu, horrelako zerbait egiteko. Apalago noski. Bai. Bueno, dena den, elkarrezketarekin jarraitu aurretik, gure lankide Roberto Pérezek osatu digun erreportai txiki bat ikusiko dugu. Galdako telebistari buruzkoa. Ikusi dezagun. Denborak aurrera egiten du izugarri. Hola dio adagioak eta gaurko honetan horren froga txiki bat izango dugu. Aranon, Bizkaiko herri batean lagun batzu biltzen dira eta animoz beterik telebista baten eraikitzeari ekiten dioten. Azaina honen egileak Galdakaotar gazte batzuk ditugu. Hoiek handik eta hemendik bildutako materialez Galdako telebista izeneko emisora bat birritan aideratzea lortu dute. Formula magikorik ez dago, bakarrik talde baten lana. Pasaden urtean hasi ziren Galdako telebistakoek bere emisioak, batez ere herriko jaien barneko beste emankizun bat bezala. Aurten ere holan egin dute, baina etorkizunari begiratuz. Beraien asmoa ez da soilik jaien barneko beste ekitaldi bat izatea, baizik eta bide berri bat urratu nahi dute, telebista egonkor bat sortuz. Bai, gaur gure elkarrizketa emanaldi honetan Katalin Galarza dugu. Katalinek hitz egin gozku pizkatze baten jaiei buruz eta batez ere Galdakon lehen jaiek zelan izaten ziren. Ondarrun eta Plentzian izandako esperientziaz baliaturik aurrera eraman nahi dute telebista berri hau. Galdakao telebista honen saioak Euskadiko berriak eta bertango gertakizunak isladatuko ditu herriarekiko hurbiltasuna helburutzat hartuz. Herri honetan lagundu edo halako lan bat egiteko asmoz, ez? Lehen ere Galdakon aldizkaria bat ateratzen zen, esperientzia horretan parte hartu nuen eta, bueno, eskaintza egon zanean halako lan baten parte hartzeko, pentsa nuen gustatzen zaidala eta parte hartzea erabaki edo dana dela, ez? Lehen irrati libreak izan baziren, oraingo honetan telebistaren ordua izan daiteke. Naiz eta telebista bat eratzeko bitartekoak irrati batenak baino guztiz ezberdinak izan. Eta egia esateko ez dira egokienak dauzkaten tresnak eta baliabideak, baina bestaldetik ilusioak medioen ezak gainditzen du. Ikusi duzuen prozesua, mikrofono jartzen eta kamerakin ateratzen da. Guztiak ere guk ere mentxe berdin egiten ditugu. Agian maila altuxiagoan, baina espentsatu gehiagirik egia. Dena den hor ikusi dugu, elkarrezketan Josi, edo erreportaian, nola maila eza edo nola baiteko kondizio txarrak ilusioak gainditzen dituela. Egia da hori, benetan gertatzen alda? Bueno, hasiera batean gauza asko gainditzen ditu ilusioak, ezta? Baina muga guztiak gutxien ezin ditu gainditu.
badago taldetxo bat nahiko egokiro aipatu zuenez, badago taldetxo bat umore onarekin eta ilusio askorekin gauzak aurrera ateratzen alegintzen dena. Baina, esaten dizut, medioen falta eta batez ere baliapide eskaz horiek ipintzen dizkiguten mugak gainditzea diru gabe oso zaila da. Josi, lehen biziko galdera eta nik uste dut egin behar zeizuena, derrigorrez. Nola bururatu zitzaizuen Galdakao bezalako herri batetan telebista bat sortzea? Bueno, bururatu kontu askorekin. Egia esan, guk Ondarrun izan genuen kontakto bat, bai Ondarruko telebista egiten ari zirenekin, eta baita aste batetan antolatu zuten Kataluniako eta beste toki batzutako jendearekin izan zituzten harreman batzutan guk ere parte hartu genuen, eta hortik pixka bat sortu zen ideia, edo haiek zituzten asmo horiek nolabait gure barruetan sustraitu ziren, da guk ere nahi izan genuen Galdakoko herrian antzeko esperientzi bat egitea, komunikabide bat lortzea. Hor lanean ari zaretenok, Galdakao telebistan lanean ari zaretenok, izan altzen zenuten aurretik bideoarekin edo telebista munduarekin zerikusiren bat? Ez, inolaz ere. Bueno, hor dagoen jendea, era guztietako jendea da, arlo ezberdinetako jendea. Alde batetik irakaskuntzan gabiltzan batzuk ere bagara, bestalde badira, bueno, horre teknologia munduan dabiltzan pertsona batzuk, edo elektronikoak, edo pixka bat mundu horretan idea pixka bat dutenak, baina zuzenean telebistarekin eta, nola esango genuke, bideo munduarekin erlazioa daukan jenderik ez dago. Autodidakta hutsak orduan zarete, ez da nola baita? Bai, bueno, askorik ez dugu ikasi, baina gutxienez horretan gabiltza. Ikasi duguna geurez ikasi dugu. Montatu duzue telebista bat, ala nola, zerbait hainbat problemakin montatu duzue, baina zein da Galdako telebistaren helburua? Zein norengana iritsi nahi duzue? Zein da zuen asmoa? Gure lehendabiziko asmoa komunikabide bat izatea da. Eta bidea esaten duen pixka bat erremarkatu esan nahi dut, ez dela helburu bat telebista egitea. Baizik eta telebistak ematen dituen posibilitateak probetxatzea edo erabiltzea, ez da? Bigarren bat euskara bultzatzea da, edo hobeto esan bultzatzea nahiko teorikoa da, euskara erabiltzea. Egia esan ez dugu gehiegirik erabili, oso euskaldun gutxi egon garelako momentu honetan. Hirugarren helburu bat izan daiteke herria bera, Galdako herri bezala daukan nortasuna nolabait suspertzea, bultzatzea eta piztea, ezta? Laugarren bat izango litzateke zerbitzu bat eskaintzea. Jendearentzat hemen dauden tresnak eta hemen dauden tramankuluak nolabait esateko, ez daude jende guztiaren esku. Orduan teknologi hori edo tresneria jendearen gana hurbiltzea edo jendearentzat erabilkorra izatea nahi genuke. Beste helburu bat izango litzateke, batez ere jende gaztearentzat, baina orokorrean denontzat, mundu honetan trebetzea, ikastea, ez dugu esango profesionalizatzea, baina bai gutxienez pausu batzuk ematea eta noski hori, lortzea jendeak prestakuntza bat arlo honetan. Eta azkenez guk nahi genuke dokumentazio biltegi bat izan. Edo guk egiten ditugun bai filmazioak, programak eta abar, nolabait bilduta izatea eta gerorako gutxienez Galdakori buruz gutxienez soporte audiovisualen ez dago gauza askorik, eta nahi genuke egiten ditugun gauzak hor gelditzea. Bideo artxibo bat bezala, ez da? Bai, bideoteka bat egite izango litzateke azken helburu. Ez geuk egitea, baizik eta Galdakon bideoteka bat izatea. Geuk eginda edo beste norbaitek bultzatuta berdin izango litzaiguke, baina momentu honetan dauden gauzak, pertsona nagusiak, gertatzen diren gauzak, bilduta izatea eta gerokoan gutxienez. Josi, izango zenituzten zuek zailtasunak, oztopoak, baldintzak, legean zaudete, legez kanpo zaudete, nola da guzti hori?
Bueno, legerik ez dagoenez, gu alegalak gara. Momentuz gutxienez ez gara ilegalidadean sartu. Radiofrekuentzien konsesio da gauza guzti momentuz hortik dabiltzan onbaiten galdurik eta alegalidadean gaude. Oztopoak asko dira. Hasi gauza materialetatik lokal bat izatea, tresneria bera izatea, horiek momentu honetan ez digu posibilitatzen airera irtetzea nolabait. Baina horregatik gogoak ez dira urritzen. Bestalde, badugu ere nolabait gure trebetasunaren edo gure jakituri ezaren muga. Nolabait tresneria dugunean eta gauzak egin ala uste dute gaindituz joango garela. Bukatu egin behar dugu, baina galdera zehatz bi, nahi izkizuke, lehen esan du jazu, hizkuntza, euskara erabiltzen duzuela, nahi zenuketela behintzat erabilizta. Lan handi ematen aldizue, zuen beste lanetatik kanpo buru belarri hor sartuta ibiltzeak denbora asko kentzen aldizue? Bakoitzak dituen posibilitateen araberan bere denbora eskaintzen du eta enrollatu egiten da gelditzen zaion denbora libre horretan. Bai, bukatzeko, zein asmo daukazue hemendik eta aurrerako? Hemendik eta aurrerantza nahi genuke lokaltxo bat lortzea, tresneri minimo bat izatea, geurea edo gutxienz, Galdakoko herriarena, eta hoiekin emititzen jarraitzea, momentuz bideoan esan duzuenez oso mugatuta gaude jaietan, eta hortik irtetzen nahi genuke. Laguntza ofizial pizka bat behar izango dugu, baina lehen esan duzunez gure gogoak aurrera egingo dute. Zein motatako programak egingo dituzue edo egiten dituzuek normalean? Bueno, alde batetik informatiboak, bestalde lehengo gauzen jasotzea eta aireratzea, gero bestalde programa monografikoak nolabait gai bakarrak tratatzeko, eta gero elkarrizketak, mai inguruak eta honelakoak egin nahi genituzke. Eskerrik asko Josi, gurekin izateagatik gaur arratsaldean eta ia asmo horiek benetan betetzen diren. Ia.